Gertu, dena gertu. Mostaileak. Esquiladores senior. Senior mailako mostaileak. Tando de la categoría senior. Akote. El escener. Esta es escener. Beukaz no. Baina bueno, holanda. Open mailako aia bilotxak goian ikusten ditu, beraz! Txalo bero batekin! Arrera ingo diegu! Aurreneko mostaile die! Nel Capuchin, frantziarra! Urtebete mosten, pro eta Sicilian aritzen dena, favorez Nel, gora, txalo bero bat! Eta Mikel Galve! A ber, aurreneko tandatan zuela zait erotzen ari gana gue bai, Musikakin... Ordu, dana gertu, bai? Beraz, azteko, bat, bi... Ez, proba da, lasai. Hiruarekin. Vale, no. Bueno, proba da, Hau ez da... Bai. Capuchin. On va commencer. Ba, bi eta hiru onko moz. Hiruan hasten gara, bai? Ez, ja. Zein? Itxon. Orain bai, la siguiente, la buena. O sea que... Bai. Adostasuna, bai? Esquiladores listos, ardimostaia gertu, bat, bi eta hiru. Denentzako berdin, Tanda denetan. Gertu! Bat, bi eta hiru! A tope! La paso atravesando, ahí en ellas, lo tienes claro, dice, ¿de qué vas? Se va cruzando. Y que la orena tu salvo. Ahí en ellas, ya, puso 20 kilos. Y que alárgala. Manda a tomar por culo, todo el cuartel, la pasa busca. Eta ver acá. Bado a ver acá. Kontu, markatu beharreko kronoarekin. Apurai. Capuchin largetan, pase luzeak deitzen zaien horietan. Eta Mikelek denbora! Capuchin, beraka! Azken beso eginez. Azken pasetan. Ale, Capuchin! Txalo bero, Capuchinentzako! Eta denbora! Orain, aurreneko epaituko den bildotxa, Capuchinen bildotxa izango da. Hor epaiak ikusiko duzue, alde bat, gero bestea, eta hor azalduko zaizkigu ponbillatxoa, bai? Beraz, bi berde, denbora, eta korri bat, bi berdekin, denbora baleko. Eta orain, Mikelen bildotxa. Bai, esan bezala, minutu bat 15, orientagarri, eta Mikelek 46 segundo inguru. Ofiziala, gero eskukoetan, baina martxartzen ari gara. Kasi bildotxa epaitu gabe. Eta gertu, Unai Barrenetxea, urdulizarra, 2 urte daramatzana, berak bere burua sasi eskilatzaile bezala, esperientze gutxiko baita, eta Mikelen denbora ez da baleko, 3 gorri, beraz, momentuz, Capuchinen denbora baliokoa. Igo daitezela, Unai Barrenetxea, urdulizarra, eta Joseba Damboriena. Apa mutila. Joseba 4 urte inguru,
Mosten darama, Nafarro inguruan aritzen da eta etxalarkoa. Apa Joseba! Haukasi, etxekua dau! Beraz ikusi duzu, ez da askartasuna bakarrik. Gero ondoren, bonbilak markatzen dute denbora baleko edo ez den balekua. Vale. Favorez, erraz bat. Baso bat buskatu da hemen eta... Bueno, zuen lasai, martxa hartzen ari gara, hau gero eta azkarrako juten da, Baina... Ikusten duzuen bezala, ardia beti denak era berdinean hasten dute, bai? Atzeko hainka, tripa egina baitago, atzeko hainka, gero lepo aldea, gero pase luzeak eta gero beraka, bai? Beraz, denak baiezko ematen diatenean, Mostaiek, gertu, Mostailea gertu, bat, bi eta hiru! Hasi dira, gaurko bigarren txanda, eta Joseba aurreratu zaigu. Lepo aldean, Unai, Bizkarrezurren azpi eta badoa goraka. Lepo aldea garbitzera. Joseba pase batzuk aurreratuta, berak hasten da. Denak berdiz, aurrena hainka, ondoren lepo aldea, pase luzeak eta orain beraka. Joseba azken pasetan! Joseba azken pasetan! Momentuz denbora honena markatzeko bidean! Eta denbora! Joseba antzako, txalo bero bat! Eta Unai! Bere lehendabizik urtea animatu gara dago hau! Apa! Nahikoa egiten du estenatoki gainean igotzen, denak animatu dugu. Hau esan dezakegu, lanbideaz maitemindu egin dela. Eta aurreneko urteak ditu, aurreneko ardiak. Apa Unai! Hori data! Ardiaren alderdi honi, jeitsiera edo bajada zauten diogu. Aurreneko ardia, emagunen altxuraz goraka egiten da, eta azkena, beraka! Apa Zubarra More! Venga Unai! Eta ezaztu makina izantzea! Denbora! Gerturatu daitezela Mikel Velasco, Arrasateko Mostailea. Eta Josu Ekizoain, Ibirikuti. Aurreneko Unaien denbora ez balekoa, baina Josebarena baita, beraz. Momentu, Joseba eta Kapuzinek markatu dituzte denboraik onenak. Ekizoain, Josu Ekizoain, favorez! Hor dago. Eta nik ez dut ikusi. Ez ikusi.
Txikia. Bueno, kasu honetan ikusten duzu hor antolakuntzan zenbaki bikoitiak eskerrean beharko lukete, baina aldaketa txikitxo bat egin dena konponduta. Josu Ekizuain eta Mikel Velasco. Goi mailako dueloa. Txalo bero bat ere bai, artillarekin dabiltzanak. Txondako ere bai, jode, venga, da. Hemen inor geldi ez da direo. Ikusten duzuen nola kolokatzen duten ardilla. Eta beti bezala, Ardi moztailea gertu. Gertu. Bat, bi, eta hiru. Hirugarren tanda. Mikele karazotxo batu. Makina bizteko. Baloa Josu. Pase pare bat, baino elkar. Ez dago. Diferentzia handirik. Badiru Mikele karrapatu duela. Arrapa da pasa. Hori da, biak pase berdinean. Oso berdindua. Eta Josu aurreratu zaio orain. Beraka letxego. Nor baino no. Josu bat. Josu bi. Eta denbora. Apa Mikel. Denbora Mikelentzako, hori da! Ondoren, Joseba Atar, Bedaruko Moztailea, Ezkertiarra. Josurentzako, baleko denbora. Eta gerturatu Joseba Atar. Eta Álvaro Argüello. Álvaro iros acercando al escenario. 8 y 9. Bueno, Josebak ikusiko duzu ezan munduarekin haserre daula ezkertiarra, bai? Ematen du beste aldeaka bakarrik egite duela, baina bere orrazia desberdina da. Ikusten baldin bauzue, orrazi zabalak erabiltzen dira. Eta ona mailaka ikusten baldin bauzue, bai? Izkinako zera hortzak irekita dauzkate, bai? Josebak kasu hontan, hau, beste kaldean dauka, bai? Zera bezala. Kuriositate bezala aipatzeko. Baina gero moztu, berdin. Beraz, gertu Joseba Atar eta Álvaro Argüello López. Álvaro, listo, bat, bi eta hiru empezamos, Álvaro ikusten duzue, Joseba kardanekin arituko da, kardana transmisio solidoa bezalakoa da, eta Álvarok sirga edo fleksiblarekin, bai? Hori, bakoitzak ze ohitura dakan arabera, aukera bezala jartzen da. Hauek, jada, gertu. Eskiladores, listo. Bat, bi eta hiru! Bagoa! Laugarren tanda hau. Joseba aurreratu. Aupa! Eta badoa, laugarren tandan, zeinen denborarik onena markatuko. Aurreratu zaigu Joseba pixka, diruz malau pase.
paseak, Álvaro Joseba izango da. Denbora Joseba izango. Eta Álvaro, azken paseak. Azken pasetan. Eta denbora, Josebarentzako 3 berde. Denbora honentxoen markan, eta orain Alvaroren ardia. Eta gerturatu. Kanten Luke, Frantziarra, Limos eta Italian. Mosten jarduten dana, eta 11garrena Dario Rozalen. 4 urte Mosten. Valentziarra, 10-11. Valentziatikan. Eta Frantziatikan. Bueno, juntzan urtean internazionala genuen txapelketa, baina urten araza gehiago. Kardanak jarri. Ardiekin gertu. Kronotakoa gertu. Gertu. 1, 2 eta 3. Hauek euskera denak ulertzen dute. Kanten da Dario aurrena. Dario aurrena, baina kanten eta zeak egiten den oietakoa. Pase berdinetan. Dario badirudi aurreratuko zaio la pixka. Dario, 3 palo pase. Zinta bizarria. Ale! Eta! Dario bezako azken paseak. Eta denbora! Kante! Denbora baitare! Txalo beroa! Eta gerturatzen Iban Angoitia, Markina Xenengo semea, eta Bero, gure Bero, gaurko speed txirraren arima, zan dezagun. Lan denetan ari dana, Bero, cabeza, que va. Orduan. Gertu. Jota Zugarramurdi erori egin behar da. Erori. Animoekin. 14 Bero, zu 13. Eta gertu. Mostailes opena. Esquiladores open. Listo. Estenatoki ondoan. Esquiladores open. Txoni, enjo. Amabi, vale, parkatu. Itxon. Cagador. Iban Rozalen, parkatu. Iban, zu batzera. Claro, Iban con V, Iban con B. Juan Rozalen. A ver, Vero, tranquilo, Vero, no vas ahora. Ahora, Zugarramurdi no va a caer ahora. Un poco después. Que no, que nos hemos colado. No. Mea culpa, nere culpa. Juan Rozalen. Iván Rozalen. Iván. Juan ya hecho. Está Vero, que vas, Amairu.
Como has dicho la última, bueno, te pillas. Me estás liando, me estás liando. Las que lías. Y una liada. Bueno, Deno Gertu, listos. Bati eta hiru! Aupa! Venga, venga, venga! Hori venga, Zugarramurdi! Zer dau! ¡Revuelta en el feropático! ¡Valoa! ¡Pero el Gaztea me dice! ¡Aupa, Deno! ¡Venga, Iván! ¡Venga, venga! ¡Urruca tú! Se ha reunido la asamblea ¡De Mapara! Ha decidido ¡La asamblea de Mapara! Se ha reunido la ¡Aupa, asamblea Deno! ¡Aupa, Iván! ¡Iván, azken pasean! ¡Aupa, Iván! ¡Aupa, Deno! ¡Iván, ematen du aurregatuko dela! ¡Denbora! ¡Venga, denbora! ¡Txalo, Beroa! Aurrena, Ibanen bildotxa epaituko da. Epaileak aber zer esaten duten. Hori da, kiroltasuna. Ibanen denbora zoritxarrez ez da kontatuko. Eta Bero. Bai, Beroren denbora, baleko, eta... Ibanan Goitia favorez, gaur bitan estenatokira igota. Bai, seguro. Hemen seguru ez da ezer. Iban bakarri. Estenatoki guztia beretzako. Baina Ibanek estenatokia bete egiten du. Orduan Iban, nahizu modun, markinar modun, ez? Bai. Baso. Iban, neuk esango zut, Venga, animatu Iban, bakarri daota. Ez da dira sentitu bakarri. Bera, zeuk esan Iban, Burua zein, listoza? Itxon? Iban, listoza? Bat, bi, eta hiru! Apa, Iban! Apa, Iban! Besoa! Apa, Iban! Base luzean, behin bizkarrezurra pasatuta, berak hasiko zaigu. Eta badoa! Azken pasea! Eta... denbora! Ibanetzako! Azken epaia behitu behar eta... behitzen ditugu, onape, llamamos, esquiladores open, listos. Openen txartela, kalait. Ibanen denbora balioko. Denbora oso ona markatuta. Eta aurki esango dizuegu, semifinaletara zeintzuk pasatuko diren. Baina, deitzen ditu, llamamos a Cesar Luis Clavijo, Herrioxatikan. Eta... Taoiako Cesar Luisek 25 urte ardimosketan, 25 años lleva esquilando. Y Taoia unos 11 por todo el mundo, Francia, Suiza, Italia, ni para billetes de avión, ¿sabes?
Bueno, ardimostaiak hor ditugu, tenemos esquiladores listos, como siempre, ¿eh? ¿Listos? ¡Bat, bi eta hiru! Venga, venga, venga! Eta hoia guten urtean finaliza izan genuen. Eta aurreratu da pixkat. Baina Cesar berreskuratzen. Eta hoia Cesar, eta hoia beraka. Cesar baitare. Bukatzea bai, aurreratu egin zaio. Eta... denbora! ¡Apa, Cesar! ¡Venga, Cesar! ¡Eta! ¡denbora! Txalo beroa! Bigarren tanda! Estefan Ortzaizearra! Iparraldean, Australian, Zelanda berrian, hainbat lekutan, juntzan urten, txapeldun izan genuen senior mailan, eta aurtengoan, open mailan etorri zaigu, beraz. Estefan eta Kevin Daniel Wotke Duran. Matabenenokoa, Leonekoa. Lau. Iruta lau. 8 urte mosten, Galizia, Zelanda berria, Eskozia, ez gabe turismo juten di haue. Biak ala biak, Mostaile internazionala. Bega, berok esaten du publikoa pixkat hotza da gola, A ber, nik ez dut ola somatzen, baina berok esaten baldin badu, zergaitik izango da. Venga, plaza berotu, zuta jarri behar deu. Dena gertu. Bai. Mostaileak gertu. Ez, badirudi ez. Gertu. Bat, bi eta hiru. Venga, Zugarra burde. Oi, oi, oi! Badoa, txantxa gutxi! Estefan aurreratu zaio! Badoa beraka zita! Badoa beraka! Eta Kevin ez datzea gelitzen! Estefan azken pasetan! Denbora, Estefanentzako! Denbora Kevinentzako! Denbora oso onak markatuz. Estefanen denbora baleko. Kevinen bildotxa orain eta deitzen ditut David Fuertes, Labañezakoa, de León. Eta Andoni Eslava, Orontzekoa, Zaraitzuko Basurdea. Batak 16 bat urte, ardimozketan, besteak 22, León, Zamora aldean, ofizio askokoak. 6, Andoni, 5. Eta hau azkardoa, Azkardoa. Bueno, hau pixkatan dago, pixkat gehiago animatu zuen, baina nik uste asko gehiago egin dezakezutela. Hau azkar jungo da, ez utzi azkenerako indarrak, porque xautu azkenerako. Oso Mostaile azkarra. Makina gertu jarri. Tentsioak. Gertu. Bai. David, gertu. Bat, bi eta hiru! Andoni aurreratu da. Gora, Azkanillo.
Pase luzea, eta, bi. David ere bai, ez da zeak editekoa, Antoni besotik hartuta. Adi denbora, Adi denbore! Denbora, Antoni! Denbora, Davidek! Hori da. Daviden Bildotxa aurrena opaituko dena. Eta deitzen ditut. Timo León, Gesno! Eta Jaime Kolera, Txalo Beroa! Bueno, Timo León esan beharra, mozten instituzioa, hainbat aldiz, Frantziako txapeldun, 33 bat urte mozketan, beti goi mailan, mundu guztian zehar, eta Jaime Kolera, baita ere, maila handiko moztailea, nivel oso altuko sailkapena, mundialetan ibilitakoak, biak ala biak, hauek ze herrialde ez ditute bisitatu, baina leku denetan ibili diala gaina. Frantziako taldeko parte, bestea Espainiako taldeko parte izandakoak baita ere, munduko txapelketatan. Eron. Eta kontu, enteratu orduko, Bildotxa postuta egongo data. Listo, bat, bi eta hiru! Aupa Jaime, aupa Timo! Badoa, pase luzeta, Jaime estatzean gelditzen, baina Timo aurreratu egin da! Ale Timo! Aupa Jaime! Oh! Azkar! Azkar, Timo, bai, denbora! Denbora! Eta badoa Jaime! Denbora Jaimerentzako! Jaimeren Bildotxa, aurrena epaituko dena, kiroltasunez, biak ala biak, Txalo Beroa, montai hauentzako! Oso lan polita egin bai dute, Jaimek baleko! Orain Timo Leonen Bildotxa epaituko da. Eta deitzen ditugu Logan Pagi, joan zen urteko aurrenengo Zugarramurdiko Sprintxarreko txapelduna. Joan den urtean txapeldun, aurten favorito. Eta Mari eta Loran, nor baino nor. Mari joan den urtean senior mailako azpitxapeldun izan genuen. Beraz, gerra ematen etorriko zaigu. Arean berebe Logan Magi, Stefan Mari. Logan Magi, Logan. Joan zen urtean, Loganek txapela jantziten eman zuen. Eta Zingaga. Uste dut Zingaga ilusio gehiago egin ziola. Baina, goi mailako tanda dugu hau. Dena gertu. Bai Magi, bai Logan. Ez, bai. Mostaia gertu. Ba! Itxon. Kronoa. Dena listo. Mostaia gertu. Bat, bi eta hiru!
Ale, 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 ale! Venga, Zugarramurdi! Animatu! Logan aurreratu zaigu! Azkarroa! Bagoa beraka! Baina Magi ez dago atzean, ale Magi! Puxa, puxa! Puxa Magi! Ale Logan! Logan! Ale Magi! Eta denbora! Ale Magi! Ale Magi! Venga Magi! Venga Magi! Aupa! Hori data! Loganen... Hori zurea. Loganen Bildotxa epaiteko dute, aurrena. Txalo Beroa! Txalo Bero, Bero Txalo. Bero di Txalo. Bueno. Eta bagoaz aurreraka. Deitzen ditut, Joseba Ugalde eta Kaisara Jimenez Silva. Mata Venenokoa baitare, Mata Venenon kantera handia dago. Amabi, Joseba Amabi, Amairu. Eta hoia 13. Digo, eta hoia, Kaisara 13. 12 y 13. Ahí el 12. Amabi, Bikoitia. Bueno, egun aurrerakat ematen dugu oraindik ganez garela enteratzen, baina bai, aurre, ondo doa, Ondo doa. Horri ikusiko duzuen moztaileak, bai, makina nola prestatzen duten, hor, makinan goiko aldean ikuste duzu nolako tambortxo bat bezala dute, horrekin kutxillari ematen zaio, bai, presioa. Estutu gehiago edo gutxiago, bakoitzak bere maniak izateitu, bere horraziak, bere presioak, baina motorra dena berdintxua. Eta dena gertu dagoenean, lasai, Kaisara, tranqui. No te pongas nervi que estamos en la móvil, Tranqui, tronc, es pront. Itxoine, lasai, Joseba, hemen apurtxu bat itxoimiko zueta. Listo? Bero, bai? Oso ondo, dena prest. Beraz, bostaia gertu, bat, bi eta hiru! Musika lasaitxoa tokatu zaie hauei, baina hauek egurrea. Joseba, eta Kaisara. Joseba beraka, Kaisara ere bai. Joseba aurreratu da. Badoa Joseba, badoa Kaisara. Azken pasean. Denbora da, Joseba rentzako. Denbora Kaisara rentzako. Denbora oso onak. Kaisararen Bildotxa epaituko dute aurrena. Denbora, kontutan eukitzeko denbora. Deitzen ditu Antonio Perea, 14, 14. Eta Melquiades Hidalgo, 14, 16. And the page. Bueno, tipo hau txikitan marbitara erori zen. Beraz, badator bere peluka eta guztu. Kontu, Hau geldirik ez da egoten da. Animo, up on the page!
¡Apan de pez! ¡Ale, Melki! Un par de posturitas. Melki! Beti, sekula fallo ez duen egiten. Beti txapelketa denetan. Veteranoa, txalo bat Melkirentzako. Listo, peluka eta guzti. And the pay. Mosten hasi orduko ja nekatu ingo da. Bildotxak badatoz. Lasai. Arazo tekniko batzuk, baina aurki. Konponduko direna. Antonia Malau. Tranquilo, Antonio. Tú en el tablero. Estira. Bueno. Cronos, dena prest. Mostaiak listo. Ba! Bai, listo? Ba! Bi eta hiru! Dale! Dale, pei! Arranca la moto. Apa, pei! Venga, Melki! Música, Maixu! Domus Aurea, Federi Sarka, Refugium Me caso. Consolatres afflicto, Beldurtuta dena ino. Refugium Cristiano, Ele. Regina Angeloni, Bien, no baño no. Desobediencia. Agitación, venga, agitación, copo, venga ahora. Hostia. Apa Melki, apa el DP. Parejo, Parejo. Parejo. Apa Melki, Débora. Venga, Pei. Epa. Kontuntan hartu, Makina itzantzean hartzen da denbora. Hay que apagar la máquina, Eta deitzen ditu. Atilano Barral. Teruelekoa. 18. Eta Kike Paesa Senosiai. Origen desconocido. Nola. Beretxean ez dut ezagutzen hau. 30 urte mozten. Zarra ba. Animo, txalo bat hauentzako! Venga! Atilano Barral, Kike Paesa, duelo por todo lo alto. Makina bat urte, gazte jende irakusten, ikulutan, mostuela mostu, los incombustibles. Carne para la picadora. Dena gertu, venga, txalo zaparra da undiba nahi dut hauentzako. Listo moztaileak, ba! Bi eta hiru! Opa! Nik aurreratu da pizka! Aurretik, baina Atilano ez gazteak egiten, apa Atilano! Venga, Kike!
Pase luzeta, Tia. Quique, Atilano. Atilano, Quique. Duelo Vichía. Quique. Atilano. Vía Terry. Atilano, Veratuda. Bai, Atilano. Eta Quique. Eta orain, Rafa Beorlegi hogeita bi, eta hogeian, La Bestia. Lekeitiotika, zuzenean, Iparra Rinda. Aia boi! Txalo zaparrada bat milutako mesedez, animo Zugarramurdi! Animatu diozue! Ipar 20. postuan, Lekeitiotikan etorrita. Ana Farrotik, Irumerritik etorri da Rafa Beorlegi, 22. Hauek izango dira Openeko azkenengo parte hartzaileek, otzake zaparako txaluak emo jozuen mesedez entia. Animatu jozue, Zugarramurdi. Hasi da berotzen. Ezkerrien daukagu Rafa Beorlegi. Eta eskumen daukagu Lekeitiotik Iparra Rinda. Eskiladoriek gertu. Itxoin. Vale, honekaz bai. Vale, eskiladoriek gertu. Lojuak. Bat, bi eta hiru aurrera doia! Animatu jozue! Ipar Lepora, Rafa Lepora! Hasi dien bize batera doie! Large datoa! Ipar huelta emoten da, Rafa ere bai! Biak atzen die oso garbi da bizeskileten! Txalo bero da, azkenengo pasetan hasi die, bajadeta! Ipar bajadeta! Lau pase bazterik ezaren ditu! Eta Rafa Lepora, eta Ipar Lepora! Txalo bero da! Zorizionak eskiladore guztixei! Honegaz bukatzale emoten dutxagu hori eliminatorio ia duen hasiko gara laster ja semifinalekin. Bize pasatu dira, denbora emoten badau, ikusiko du zeinek pasatu dan semifinaltara. Esan, senior mailan, categoría senior, 4 participantes pasan a la semifinal, categoría Open 6. Senior mailan, lau parte hartzaile. Open mailan, 6. Beraz, denborak emango ditugu eta jakinen dugu zeintzuk pasatzen diren semifinaletara. Estu egongo da. Bueno, categoría senior. Pasatzen diren denborak. Mantxonetikan azkarrenera esanen ditu. Aurreneko klasifikatua semifinaletara, Markinako semea, Iban Angoitia, txalo beroa! 55 markatuta. Ondoren, Dario Rozalen, txalo beroa, 56-02. Ez, 50. Ez, 56, a ver, secretaria, zer dau? Ezin jote ganorazko bihar batein, nik. Ez, eskerrik asko, Laguntzaile gaitxi.
Bigarren azkarrena, Joseba Atar! Bedaruko semea! Eta klasifikatorietan azkarrena izan duguna, Ibirikuko Basurdea. Bikingoa. Majoa, guapoa, elegantea, da aita ezin hobea. Josu Ekizoain! Txalo bero bat! Lau parte hartzaile hauek izango ditu, aurrena lehiatuko direna, 4 participantes que van a ser los primeros en hacer las semifinales. Pasatu, favores, pasar, para que se haga el sorteo de la semifinal. Aurrenengo seriean, Iban eta Dario. Vais primero. Eta bigarrena, Joseba eta Josu. Eta aurki, Openeko sailkatuen berri emanen dizugu. Hemen idazkariek emaitzak eman bezain pronto, jakinen du. Baina izugarrizko denborak ikusi ditu, izugarrizko maila, eta aurrera doa, aurtengo 2024 Zugarramurdiko bigarren espitxirra. Eskerrik asko, hemen gurekin zaudeten guztioi, etorri zanagatik, espero gozatzen egotea, baina oraindik hau sorpresa pilo badago, Hau ez da bukatu, hemen maila goraka doa. Dario Rozalen, Iban Angoitia, gora! Dario en el 1, Iván en el 2. Ahí va. Semifinal honen ondoren emango ditugu Open semifinaletara pasatutako partaidea. Beraz. Gergilla, garbi dago. Listo. Mostaia gertu. Bat, bi eta hiru! Lehendabiziko semifinala! Dario aurreratu zaigu! Iban Bezkarrezkur atzean! Gehiago garbitu, bukaeran, azkarrago joan alizateko! Dario, Iban, Dario! Badoa! Beraka Dario, aurreratu zaigu pixka! Baina Iban, seguru! Dario! Dario Rozale, Valentziarra! Eta Iban Angoitia, Markinarra! Eta... ¡Débora! Bueno, ni behintzat ez duke jakingo esaten, zein izan den azkarren. Dario, bueno, zentesimagaitik momentuz beraz, eta orain, Open semifinaletara pasatutako Mostailea. Taoia, Estefa, Andoni Eslava, Timo León, Loga eta Joseba Ugalde! Gertu, prestatzen, hauen artean jokatuko dute finalerako txartela. Vale, denborakin ondo guaz. Bai, garagarrotxo bai, atentzioak eta pixat. Orduan.
Josu Ekizain eta Joseba Atar. Zuan da zuo. Bildotxak lasai, presoik ez dakate, diruik ere ez, osea que... Pabergara zinfu. Dena gertu, bigarren semifinal ontabako. Gogoratu, markatutako denbora, 50, 86, 50, 60. Hauek, hobetu beharko dituzte finalean egoteko. Beraz, mostaileak gertu, 2-3! Josu, Joseba, aurreratu da! Josu estatzean gelditzekoa! Makina espitxir irabazitakoa, behortegiko tikikoa! Eta badoa, base berdinetan! Josu aurreratu zaio Josebari! Tentsioa nabari! Eta denbora hortxe daude denbora! Josu, Joseba, Josu! Eta... Joseba! Aurrena Josuren bildotxa epaituko dute. Josuren denbora momentu finalean sartzeko denboratan. Eta bai! Josu izango dugu finalean! Joseba oraingoan berriz, pixkat mantxoseago, baina epaileak hortxe daude. Hala ere, erabaki eman behar diote. Eta baleko eman dioten arren, denboraz, Dario eta Josu uste dut izango ditugula. Ya anunciado. Beraz, aurrenengo Open semifinalistak esango ditut. Aurrenengo semifinalean. Joan den urteko txapeldun atera zen Logan Pagi eta Orontzeko Basurdea. Andoni Eslava! Txalobero bat! Hauek izanen dira, lehendabiziko bat, bi. Favorez, Logan, Andoni... Andoni Eslava lehendabizikoan eta Logan Pagil bigarrengoan. Gogoratu, finalerako txartela jokoan. Badator Logan. Dena gertu. Kronoa gertu, epailea gertu. Idazkaria gertu baitare. Eta bagoa, Mostailea gertu. Bat, bi eta hiru! Biak batera! Hori da!
dago desberdintasun handirik. Logan beraka, aurreratu egin zaigu. Aurreraka Logan, Andoni ez atzean gelitzekoa. Denbora kontuan agarri beharko da. Logan, Andoni, Logan! Eta Andoni! Hogeta zortzi, hogeta zein. Denbora ofiziosoa. Denbora oso ona markatuta. Apa mutila. Bigarren tandan. Taoia Rosel eta Estefan. Tongo inaia maiez dauka, tongo egin beharrik. Joan zen urtean senior mailako txapeldun. Zugarramurdin aurten openean eta semifinaletan. Bejon daizula. Ez daramatza urte asko, mozten, baina izugarrizko mailako moztailea. Biak ala biak. Gertu Zugarramurdi, herria erori inbar da. Moztailea gertu. Bat, bi eta hiru, bega! Egurte! Estefan beraka! Aurreratu egin dela ematen du! Baina Taoiak oso bukaera azkarra dauka! Estefan! Tao! Goiko denborak ezakit ondo dauden. Estefanek 85, Taoiak 32, 81. Eta deitzen ditu! Azken semifinal ontako parte hartzaileak. Timo León, Gesno eta Joseba Ugalde! Ale Timo, aupa Josi! Denborak biak ala biak uste baleko. Eta hemen erarabaikiko da. Azken semifinaleko txanda onta bukatzerakoan jakinen dugu aurrekoak edo hemendik egongo den finalerako txartela. Momentuz denborarik onena Logan Pagi eta Andoni Eslaga momentuz 30, 73, 28 amabos. Eta bagoaz, Moztaileak gertu, bat, bi eta hiru! Ale! Biak batera! Timo, Joseba, Timo! Ale, Timo, apa Joseba! Timo León aurreratu dela ematen du, baina ez! Joseba badoa rapatu du! Biak batera! Ez da ikusten alde handirik! Timo León! Joseba! Eta Timo! Eta Joseba! Txalo beroa! Oso tanda azkarra! Beraz, baleko eta uste dut badugula finala. Beraz, baditugu
senior mailako finalistak esateko modun gaude. 28 segundu, 15 egunetako denborarekin, aurreneko finalista Logan Pagi! Eta segundotxo bat bera ere, berandugo, Timoleo Esnu! Beraz, joan prestatzen, publikoak atxedentxo txikitxo bat, bero lasai, ez? Traotxo bat, berotu estarriak, eta aurki final handia, eta gero sorpresatxoa. Lehendabiziko postura, Dario Rosales! Eta bigarren postura, Markina Xemendika, Iban Angoitia! No, Josu, Iban kanpora. Lautzen. Oso ondo eskilauzu Iban, oso ondo. Baina galera, venga, ekitzoa. Hostia, aixa kagadia. Ezin dena. Bueno, da hemendik aprobetxako Ruper Ordorikari zoriontzeko zeberen urtia tira. San Roque. Estau hemen. Estau nahi izan gelitzu. Beraz jakiko dau. Segaldu dabe. Apa Ruper. Take. Listo? Dena gertu? A ver, Zugarra Gurdi, jauzi mida. Vale? Listo daoz. Mostaiak listo. Bat, bi eta hiru! Venga! Josu aurretik! Eta Dario! Aupa! Josu izango da! Askatu dau! Listo Josu! Bigarren bila! Dario! Venga Dario! Aupa! Aprieta! Eta askatu du! Bada bigarren bila! Nor baino no! Zugarra Gurdiko plaza hontan! Ibilikoko Bikikoa! Eta Valentziarra! Venga, que van a decir que en vez de sangre tienes horchata! ¡Dale! ¡Venga Darío! ¡Apa Josu! ¡Venga Darío! Eta denbora Josurentzako! Hori Josu! Venga Dario! Venga, Zugarra Gurdi! Ikusi da illa, nola animatzen dutute! Apa Dario! Hori da! Dario Rosales, Valentziatika! Txalo beroa! Orain epaiak! A ver, argazki bat, Josu, argazki bat. Ta, foto. Bai. Darioren ardientzako palea, beraz, Josu markatutako denboraren arabera. Arazo
askorik edo emango baldin baliote, Dario litzateke irabazle momentu Josu, baina eta epaia emana dago, enteratu da, baina bestena gero esango dugu nok irabazi duen. Nik badaki. Hori. Eta Juan gerturatzen. Jun prestatzen. Bildotxak hasi gotzen, kronoak utxean, musika tope. Bildotx bat faltada, hor dago Bildotxa. Eta deituko ditut orain, baramara, nigo daitezen, aurtengo Zugarramurdiko 2024 urteko espitxirrea. Burutzen den bigarren espitxirrera. Aurrenengo lehendabiziko tableroa. Ezkerretara egokituko dena. Logan Pai! Badaki zer den plaza hotan irabaztea. Eta ondore Jose Luan nahi egin, bueno, dantza txapelketan puskatu intzun, baina puskatu, dantzari hobea, mostaile baino. Eta bigarrena, ez bigarren deitzenatikan txarragoa. Gaur urrundikan etorri zaigun, Timo Leon Gertu! Hemendik aterako da. Bueno, dena gertu. Dena listo. Logan, Gertu, Timo, Gertu. Azten da, final handia, Mostaia Gertu. Bat, bi eta hiru! Para, Geldi, Timo. Geldi. Lehenago hasi dela esaten dute. Beraz. Bueno, moztu dezatela, Bildotxa. Otra. Timo salida nulo, txarteloria. Badirudi, radarra saltatu egin du. Salida nulo. Carteloria. Francés. Dena gertu. Epaileak grabatuta dena ingo du. Bueno. Mostaia gertu, oraingoan bai. Bat, bi eta hiru! Hori! Momentu Logan izan azkarrena, baina Timo ez atxan gelditzekoa. Bado ateraka, Timo aurreratu eginda, pixka. Badirudi aurrera doa, badoa. Baina, aurreratu eginda, pixka. Bentaka berrera kudeatzen duen. Loganek hartu du. ¡Vamos! ¡Venga! ¡Chalo! ¡Venga! Timo Aurreti con Logan gorda. Logan aurreratu da orain. Logan Aurreti. Logan. Timo. Bai.
zazpi, ene bat. Hau da, hau. Txalo, txalo, txalo. Venga, dakina belartekin eban. Pegatina, a ver, txalo egiten duzuten bitartean aprobetxatut erosin pegatinak eta kamisetak eta tope. Bueno, gelditzen zaizkigu, saribanak eta argazkia atera baru. Orduan, moztaileak hemen gertu, eta oraindik sorpresa gehiago. Etxelekuak emandako saskila, egokitu zaio, bigarren gelditu den Dario Rozaleni, txalo beroak! Ikusteitu hor, produktu sorta darra, etxelekuako gaztakin batera, mi esker etxelekua, mi esker Dario, muchas gracias por haber venido. Y quedaros arriba, quedaros, no bajéis, ¡Hostia! Sigarra! Eurimesek! Giuseppe emandako orraziak hor, poltsa batzuk ikusten ze horrek, orraziak sartzeko dira, bai, ardimoztaien orraziak sartzeko, eta Sigarra! Josuntzako lehendabiziko saritua, eta Robi Gislopek emandako sudadera. Txalo bero bat. Eta orain deitzen ditugu Logan Pagui eta Timoleon Genso. Monte dans le... Ale Logan, Sigarra beste batek eamana da. Bai, dime beno. Argazki. Hauentzako, bigarren saikatu antzako, hiletegiak emandiko nordiko bat, Logan, espaldi bozu pikoterik berorik ez pasatzeko negua, otzik. Loiteko, baina emanen dizute beste nordikoa. Oizutzako, kortariko, gaznategitikan, Julen Arburua dugu hor, gazta emateko, hartu, sudadera, bigarren saikatu bezala, txalo beroa Loganentzako, mozaile hona dantari hobea. Eta aurtengo Zugarramurdiko txapelduna Bibasa Eurimesek emandako FX buru berri bat, sudadera Robi Gislopek emanda, eta nola ez, txapela, gaurko txapelduna, le champion, le Begué. Pues la chapela. Y por a ver, Tepa, Txalo beroa, Timoleon Genso. Aurtengo txapelduna, Txalo bero bat, eta favorez, mostaile denak, gora! Joseba, Melki, Magi, Tuz, Ao, Jaime, Iban, Kaisara, Capucín, y todos. Todos vamos, todos hay que subir. Bueno, vale, pero yo soy el más guapo, voy el último. Bueno, aprovechatu, 10 segundo, argazki bat ateratzeko, 10 segundos para sacar una foto y vamos a aprovechar que estáis todos ahí. Espérate, vamos a aprovechar para hacer un pequeño homenaje a Melquiades Hidalgo por toda la carrera esquilando
viniendo todos los años en Duarte, en Sagüero, beti, mostaien inguruan, mostaien berriei, erakutsiz, azkeneko momentu arte, aurten ja, esan du ja, gehiago ezin dula, ja, naskatuta dago, argi mozketaz, oso pesaura bagara mostaia. Bera izan dugu, konkurso denetan, momentu guztitan, antolatzaile, ni orain lan egiten nagoen lana betidanik Melkik egin izan du, eta merezi duelako, eta ni ere balgora noa. Melki, unas palabras. A ver qué tenías preparado. Pues nada, que estoy confundido aquí, tanto yo que ya ves tú. Hoy agradecido, agradecido. Sí, llevo ya, parece ser que esos son los méritos, 42 años esquilando. Y este año me han dado un poco de jubilación, que parece ser que me la he ganado. O sea que más contento aún. Así que agradeceros a todos y sobre todo a los esquiladores. Bueno, gracias, eso es todo lo que tengo que decir. Ahora un calvo, que no. A ver, Aquí hay sorpresa para todos. Sube. Habla tú, que eres el mejor speaker del mundo. mi esker, hau oso presiño handia da, ze atzo Ruper Ordorik etorri jaten, hor trago bat hartzen gozela, eta esan erretxan zema fan daugozuz. Akojonata, esaten eban. Pasan urtin maila hona izan bazan, ezin izango da superatia, baina superatia zeuek etxozu, Bi esker retorti harren, anima datorren urtitan bai. Eta eskerrik asko soinutenik adirari, txispazu gaitz. Etxeko mourartzen gaitzuzu, Eskerrik asko. Ya podéis bajar. Eta bero geukizuten, baina uztartzeko pixkat ez, hemen kirolari morboa eta ziklista asko ikusi ditu eta pixkat elkar nazteko, ikusten dute hor, pedal shooting, berrikuntza, bai? Beraz, horregaitik lehen eskatzen izuen laguntasuna. Barretu bolondresak, zenta. Lehen elektriziarekin oso azka, oso errez. Baina guain, pedalai emanez, bildotxa moztuko ditugu. Me cago en Dios. A ver, y que funcione, Porque hemen, ingenieritza lan asko dago, Olaben ordu pila sartu dituzte, baita Joseba eta Simon, bai, ikusten duzuen hor, engranaje pila dago, ingenieritza ikasteko, eta Mostaile bik eta ingeniero bat egin dituzte, Simoni, hemendikan, ez dakit entzuten ongo den, baina ezinbestekoa Simonek egindako lana, eta funtzionatu bezala, osea,
da dekonstruzio bat, ez? Sukaldaritzan albondigakin eta kroketekin egiten dutena, gu makinakin. Norvegiako ingenerua. Joseak badauka hemen ontan kulpa pixkat, Baina, bueno, nahia sempre zeu zerrengo zen du bat. Ez, esan baina. Otal, presidio guardikian, beraz. Hiru pertsonatako ekipua. Postaile bat eta pertsona bi. Venga, a ver, animau. A ver, Zugarramurdi. Bolondresa, izerdi gutxi botako duzute, Bo, nik ez dute egin, orduan ez dakit, baina ez dute, izerdi askoik ez. A ver, hemen Portalet eta igotzen ditula txuloputuatzen juten den oitako bat, a ver. Ai, hemen, bolondrez bat, venga, beste bat. Ez da kulotei behar, Barbas? Pero, 3 esquiladores, ¿vale o no vale? 3 esquiladores dicen que se apuntan. A ver, hemen, herriko jendea parte hartu behar du, izerdia bota behar du. Equipo completo. Ojo, que esto no es tiro al plato, Venga, a ver, jungertu datzen. Ja, egigo haidik ez dakit, Porque hirugarrena... Pero, ¿cuántas tiene que esquilar? Ardilla, venga. 6 horas, venga. Honek turreko pelotoia emango, A ver si no nos dan la turra. Garagardo bat, eran egin barko du. Hori bukatutakoan, hasiko da bestia pedalak ematen. Baina bukatu egin bar du. Ulertu? Orduan, baten, tiru gutxi baldin bat zeukan da... Erateko, ez diru kobratuko, Zea, garagardoa. Caña, buru, vuelta, Va, Bueno, así es, dragicos. Va, bueno, hiru, Eralea, listo? Bat, bi eta hiru! A ver, botagabe. Ez bota, lasai, ez bota. Garagarua ez da botagabea. Nera, lasai, Buru gainea. Venga, Joseba. A ver, ¿Calimocho se puede? No, no vale. Sí. Bueno. Ez dakik useina daukan kolpea, edaten duenak edo txirrindulako, baina txalo bero bat! Oso ondo! Hori da jarrera! Bat! Bi eta hiru! Hori da! Gora, elegante!
Kasu, kiston temori, claro. Machaca ella, Gataye. A ver, equipo técnico. Coche control. Transmisión. Joder, qué potencia. Va, coche técnico, destornilla de Guiñoy. Ya inglés amato. Hostia, echar largo panadero, Mendeu. Pone pa' mamilla. Jon. Y panadero. Hostia, gorra. Panadero, se la gorra, es. Ahí es. Pedala que Mumbai. Como Mostu. Venga. ¡Mete plato! Hágalo. Coche escoba, tú, ¡Chalo, va! Hágalo. Sigue, se ha venido, mete el plato, a ver las continua el plato, ahí se va. Ori.